Bueno, Aritz, zurekin hitz egin baina leno gauza bat esan behar dut, eta da, egunon, eguerdion, gabon, arratsaldeon, ez dakit noiz ikusiko dezuen beste Gipuzkoa Aquaticseko beste, beste programa hau. Kaso hontan Aritz Elortzarekin gaude, alia txampaina, eta hori da nire lehenengo galdera, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Ez horregatik, gusto. Eta zorionak eman behar dizkizuet, zeren azkenean Izarraitzek 40 urte egin ditu 2025 urtean. Bai, alaxe da, ospatu genuen, bai. Los moco de pavo, Ez, 40 urte. Zorionak guztiei, dena den, honi buruz gehi hitz egingo dugu. Lehenik eta behin, Aritz, txampaina zergati. Txampainatarrak egalako, Azkoitiarra naiz ni, Eta gure familia da txampainatarra. Eta asko geha, Azkoitia gute baldin bazea, nahi bakarrik ez diate egiten txampaina. Eta nundi atorren, histori aspalditi ator. Nere atxen familiko bat juntzan inude, nere atxen amonan, birramona bat juntzan inude lanetan, frantzire. Inude bakizu zer da? Bai, noski. Hango noble famili batea juntzan. Ostras. Bombre, inudeak ordaintzeko dirua, berda, eta hau juntzan, inude lanetan. Eta ezautuzun, txampaina eraria. Hemen ezak ezautzen, xampaina eraria, eta han hori iraten zuten, da bere herrira gueltatu zenean, desenteko lata emango zuen, han iraten zuten erari bat, txampaina deitzen ziotena, eta zea, eta... Hemen ezan hainbeste ezagutzen noen dikan txampaina? Ez, garai hartan, Euskal Herrian edo askoitien behintzetetzan hango txampainaik, eta frantzien bai, eta ezautuzun, da desenteko lata emango zuen herrian, da horregatik, txampaina ditzen hasitzezkion, eta bere famili guzti, txampainatarrak orduzkio, eta zabaldu pila bat. Eta guberri nire atxe txampaina zan da. Txampaina daten dezu edo kaba edo horrelakoak? Bueno, nahi etxait gehiagik gustatzen. Nea nahiak esateu kanibalismoa dela, txampainak txampaina edatea, baina, bueno. Broma bat, beste ipen. Oso ondo, igerilari hoi ere bai? Baitxere. Zeria pixkat kontatu, nondikan zatozen eta... Ni Azkoitiarra naiz, baina Azkoitien etzeon taldeik, igiri taldeik. Gazteizera? Eta Azpeitin zintzen, Izarraitzen, ume txikien itzela. Tomas Juaristi ezkerrak, Tomas Juaristi zautzezua, hori izan zen Izarraitzeko sortzailea. Bai. Eta beak Azkoitin denda bat zeuken, Azpeitin bizi izan, Azpeitin taldea osatu zuen da... Hori ez nekien denda bat zeukanik? Bai, denda bat zeukan, Iraurgi Kirolak. Iraurgi Kirolak. Bai. Kirol denda bat Azkoitin oso famoso izan zen. Eta beak amate gintun, Azkoititik Azpeitire, eta behi eskerrak, eta gurasoak beti launtzeko prest, eta hola, hasi nintzen igerixen. Azpeitiko, edo Izarraitzeko hasiera horretan zu ere bazinen? Ez, nila hasi eta 4-5 urtera hasi nintzen. Ordurako Izarraitz martxan zegoen. Eta talde bat ni igeriketa gustatzen ditzaidan, da igeriketan hasi nahi nuela, eta Azkoitin ez zegoen talderik, piztina bai, baina talderik ez, da Azpeitin hasi nintzen. Eta gero Azkoitin sortu zen taldea, baina, lagunak eginda, ingurua eginda, eta lagunak ez dituzu utzi nahi. Eta gaina hor dago sentido de pertenezia bat, ez da? Hori da, txapel gorriarekin, betirako. Eta noizbait klube saltatu duzu edo beti izan zea Izarraitzeko kirolaria? Ez, gero akordatzen naiz, giriketa utzi genuen, 18 urte egin utzi genuen, unibertsitatea jun, handik itzuli nintzenean berriz kirol pixka egiten hasi, eta igiriketan hasi ginen, ni eta beste igiriketa lagun bat. Eta orduan Izarraitzen, etzebilen jende askori, gaina Izarraitzen pixkat destakatzen zuen jendea jutezen Zubiaurrera. Zeratuan Zubiaurre fuerte zegoen, oso igilari onak zituen, Jon Andreu eta Neranbarri eta oso igilari onak zituen, da han hasiko geha, eta Zubiaurre nik genituen gero pare bat urte. Eta gero Bardulian ere igeri egin dezu. Bai, Bardulian urte bat egon nintzen. Nire bai, Bai? Bai. Taldekide gara. Baina ez daki zergatik, nik ez neukan mailarik Bardulian egoteko. Nik ere ez neukan handerik. Baina uste dut pena emanula edo, eta azkenean hor oaindikan etxean daukat nire kamiseta Mikelen izenarekin eta bar, eta oaindikan hor gordeta daukat, así que Bardulian igilari izan nintzen. Markarik gabe, así que imaginatu, segurenik izango naiz, Ez, nire antzeko, ilusio egiten du, nik ebetxen dauzkat poltsa eta hondikene, Barduliako poltsa. Aritz, badakizu Bardulia izena nondik handatorren? Bai, noski. Ezagutzen ez historia? Barduloa ginen. Efectivamente, Barduloak Gipuzkoarrak. Bai.
karistiarrak, autrigoiak, baskoiak, beroiak, gu ginen barduloak. Efectivamente. Izen polita, Bai. Asko gustatzen zidan izen hori klub bati emateko. Eta askotan, jendearekin hitz egiterakoan, jendeak ez zekien zergatik, bardulia. Izen nahiko ez ezaguna zan, batez ere igualagian, hemengoak ez bazian. Aitzaki ematen zigun hartara, jendeari esplikatzeko nundiz torren, da pixke gure historia esplikatzeko. Politia, izen politia. Ze probak igeri egin dituzu edo gutxienez denetarik? Bai, denetarik. Ez nintzen gehiagi espezializatu egia esan, inun ez nintzelako oso ona, eta denetarik. Estiloz egiten nuen, eta gero bular estiloa baitere, taldekideak ez zuten bular gehiagi egiten, da releista bat behartzen bular egiteko, eta ni estilista nola nintzen, estilistek bular ondo egin behar dute, eta Joder. Eta, bueno, hasieratik hasiko gea, Gipuzkoako minimak izan dituzu, noski? Bai. Euskal Herrikoak? Baita. Espainiakoak? Baita, bai. Eitzen itun, bai. Eta Europakoak? Europakoak, bai. Ja, ez da urruti, ez da? Ez da urruti, Espainiako eta jute ginen, da ikuste genuen, hau da nivela. Gu hemen, nahiko txukun ibiltze ginen, gara hartan, baina Espainiako eta jun, da azkenak edo azken bigarren. Eta izugarrezko jipoia, hor. Kriston jipoia hartzen genuen, da gaur egun ikusi hori aldatu dela, Bai, zuk uste? Gipuzkoako igeri eta maila eta Euskal Herrikoa ere, gure garaitik behintzat, nivel medio hori kriston pila hio dela. Ordune bazauden, oso onak zienak, 2 edo 3, igual Europeota juten ziren da bar, eta Espainikotan domina gatatzen zituzten. Baina orokorrean bestela jute ginenak ez genuen maila hundirik, eta orain nik ustet, maila nivel medio hitz zaion hori pila bat igo dela. Álvaro Vicente ezagutza eso? Álvaro Vicente, bai. Fondista bat? Bai, bidasoakoa, Gure podcastan edukiko dugu. Hori bidasoakoa zen, ez da? Bai, Bidasoa, Atletico San Sebastianekoa. Ni bidasoatik ezautzen dut. Barduriak gore, bai. Bai. Así que... Ni baina askoz gazteago hori, Ni Barduriak atxona nintzen, da nire pixkaro. Eta Pol ezagutzen duzu? Noski, Pol, bai. Pol Lagrancha hundia. Podcastan egon gara, hundia. Izugarrezko momentua pasat berarekin. Eta Pepe Alonso ezagutzen duzu? Bai. Eta Pepe Alonsorekin izan dituzu zure historioak eta bar, edo... Ni betidanik, igeriketan hasi naizenetik, EASoko entrenatzailea Pepe Alonso izan da, eta EASon lagunak genitun, Junkal, Irigoyen, da, Belen Anduaga, eta akordatzen naiz, garai haietaz, Eta... Pepe beti. Eta oantxe bertan, igeri egiten duzu? Noizbeinka, gutxi? Noizbeinka, bai, noizbeinka baino gehiago, astero egiten dugu. Azken aldian, ez dute egin, txorkatilako minez nahi, hilabete pasa, zartu geha. Min txiki bate... Birajeak ematerakoan igual agian minez. Birajeak eta patada ematerakoan, zartutakoan, egozer minegia kalte egiten du. Baina bai, jute geha. Hor, astean, 3 aldiz, 2 aldiz, talde polit badaukau, zuk zeuru zautzet juzula. Omar Urbieta. Bai, noski, jode Omar. Eta Jon Andreu hor jarretzen du? Bai. Noizbeinka sartzen da uretara? Noizbeinka? Oraindik 2 aldiz astean joaten da. Ze bizkarra zaikone, Bai, oraindik badauka, bai. Oraindik badauka? Bai. Eta joaten gara, astea 3 aldiz edo. Eman gorentzizak nire partetik. Ema bizkiot. Ja, duela asko ez ditut. Bakite zure berri, kontatu diet, kurlinean. Hori beste historia bata. Orain gaurko historia izarretzeri buruzkoa da, eta da 40 urte egin ditula. Bai. 40 urte. Demora asko pasada, Bai, zuzen bauzkatzu. Ni 42 ointxe bertan, así que ni nahiz izarretz baino pixka zarragoa. Ni hortxe, 46, pila bat, 40 urte. Eta, gaur egun talde handia da. Ez? 230 gehilari ditu. Ostras, 200? 230 gehilai. 230. Bai, geho, 70 piko. Iruan zeate, Gipuzkoan? Bai, ez da? Masterrak eta guztia, gero master taldi eta master taldean 70 piko igilari dira, eta gero umeekin 200 piko ume, 230 bat guztira. Zenbat entrenatzaile, gaur egun? Lau entrenatzaile. Isak Pousada, Ziortza Torrontegi, mundu hartarra, Jone Goenaga, Azpeitiarra, eta... Jone Goenaga ere, hilari hoia, okarrez banago. Bai, eta oso hona izan dakoa, eta bestea Jorge Arzalluz. Jorge Arzalluz. Hau lehen ere ibili izan zan. Txake guztira, 6 entrenatzaile. Ez, lau. Lau entrenatzaile. Bai, Isak, Ziortza, Jone eta Jorge. Eta zu? Ni ez naiz entrenatzailea. Ni naiz juntakidea. Baina ez duzu inoiz
entrenatu? Hau da, entrenatzaile moduan... Inoiz ez. Eskerrak. Nik entrenatutakoak ez ziren inora iritsiko. Zergatik, oso gogorra zelako, edo oso biguina, edo... Ideiak ez dauketelako, entrenatzaile lanetan daula, baina, gustatzen zait, asu mundilo hori, baina, ez dut kontrolatzen inundik inoa. Ni entrenatzailea ez. Ni ibili izan naiz, egunen batean igual, entrenatzaile ez daudenean eta, kompetizion batean umeekin laguntzen hola, kamiseta gantzita, baina... Eskerrak, ni ez naizela entrenatzailea. Asko zobeak eta onak dauzko dut. Galdera historikoak, zein izan zen Izarraitzeko lehenengo entrenatzailea? Tomas Juaristi, sortzailea. Sortzailea, dendakin, eta entrenatzailea. Entrenatzailea, txoferra, igeilaria bat, dana bera egiten zuen. Tomas Juaristi izan zen entrenatzailea, bai. Eta gero? Eta ondoren sartu zire Rafa Zubeldia. Rafa Zubeldia, bera igeriketan ibili zen, da... gero gure entrenatzailea hasi zen, gu baino posturte zarragoa zen, gume batzu ginen, da gure entrenatzailea hasi zen, da beste garai batzu ziren, da jendeak borondatez egiten zuen, eta, pixkanaka, lortu dugu, pixka entrenatzaileen egoerak ere pixkatu hobetzea, baina, hain dala 40 urte, eskerrak ez, hauek hasi ziren, behan borondatez, eta, Rafa izan zen gure entrenatzaile 5 urtez, rekuerdo beharrak, eta pasaizu beharra duzku. Azkenin adinkideak ez, baina 5 urteko aldea ez da gehiagi, eta gehiago ere, age da, eta garai bateko. Eta gero beste galdera bat, segurenik igilari batzutaz astuko gea, baina 40 urte hauetan, igerilari batzuen izenak eman ditzazkezu, hasiko adibidez neskekin, bale? Eta barkamenak eskatu behar ditugu, esaten ez dituguna. Baina, batzuk esan behar ditugu, Izarraitzek izan ditu igerilari neska batzuk, emakumezkoak? Jo, eske batzuk astuko zaizkit. Eta orduan ez ditugu esaten. Goenagatarrak, ez? Goenagatarrak, Maitane, Oiana, eta Inoa Goenaga, hiruak izan ziren oso onak. Hasieran, Izar Orbegozo, hori akordatzen nahi zentroan egon zen, da emaitza onak eduki zituen, Ainoa Mitxelena, eta igeilari onak egon dira, Goenagatarrak, hiru hauek, baita Jone Goenaga, Zudupe, Maialen Zudupe eta Alazne Zudupe, eta egon dira egilari honak, eta gaur egun Uxue Etxeberria da, gure nesketan gure igilari Izarra, bea dagonena, eta jarraitzen du 20 piko urtekin, 23 urtekin, da jarraitzen du gogor entrenatzen, da momentun, Uxue eta talde politia daukeu neskatan, Kopa Jundan talde hori. 10 neska jundie, eta hoien izenak, Inge Kabue, Janis Altuna, Malen Ezama eta Naia Amenabar, Aro Azkune, June Larrañaga, Oiana Otaegi, horik die 10 igilari hauek, Oiana Otaegi, Laia Elortza, Ana Agirre Zabalaga eta Uxue Etxeberria, 10 hauek die asteburu hontan Euskal Herriko Kopa Jundienak. Eta momentuan lortu dute egundoko lorpena, gure uste betze baloratzen azpimarratzeko modukoa, 5. postua lortzea Euskal Herriko Kopan. Izarraiz bezala talde txiki batek, esan dugu, asko igile asko dauzkeula, 250, baina... Talde txikia, igualagian goi mailara ikusita, baina gero zenbakietan ez da talde txiki bat. Ez, baina esan nahi nuen, 15.000 biztanleko herri bada azkein Azpeiti, eta Azpeititik bakarrik hainbeste igila egotie, eta gaina maila hortan egotie. Neska batzuen izenak oso potenteak dira, Eta adibidez, gizoneskotan, batzuk esatagatik? Historiari begiratuta, historia pixka bat. Neskatan ahaztu zaizkit, eta parkatu. Seguro, eta parkatu. Mutiletan, aipatzeko eta aipagarriena, eta oraindik hor rekorren tablan da agertzen dena sorreratik, Beñat Juaristi. Beñat Juaristi Elias, eta hau da Tomasen semea, Tomas Juaristiren semea, seme zaharrena, eta hau izan zen, egunduko igilaria. Honek Euskal Herriko rekorrak egin zituen, 1500ean. Importanta da pertsona gogoratzea,
historia batzutan maltzurra da, eta Bai. pertsonak hasten juten gea, eta noizbehinka gogoratzea, azpimarratu eta zan, hemen urratxau pertsona honena zan. Hori da. Bai. Eta gero Beñat Juaristi bezala talde politxo zauzan garai hartan, akordatzen naiz, mutiletan Aritz Orbegozo, Josu Artzamendi, eta gero ja gazteagoak ere egontzien batzuk, eta gero Alex Etxeberria, horrek 80ekoa uste dut, zela, Alex Etxeberria, eta Bardulian da, akordatzen naiz, bate ibili ginelako, nik dena ez ditu zautzen, baina honek Espainikotan dominak eta ateatzen zituen, Alex Etxeberriak, eta Alex Etxeberria ez, Alex Arrieta. Alex Arrieta Etxeberria, karo, bigarren apellidua Etxeberria da. Bueno, berak igual agian aukeratu dezake bigarren. Alex Arrieta, bai, hori oso ona zan, krolista eta... Eta, bueno, gero, askoz gehiago dira, gaur egun mutiletan Julen Eizagirre, denek ezagutuko dute, Kristoli Gehilara dator, oraindik oso gaztea da, alebina da, baina itzelezko marka egiten nahi da, Euskal Herriko rekorrak egin ditu, dominak Espainiakotan, da... Bueno, eta gero Martine eta baita ere oso onak dira. Azkenean, ondo entrenatzen dute, entrenatzaile onak dituzte, saiatzen dira, ilusioa dute eta hori gero eta antzeman egiten da. Aurreko elkarrizketa batean gauza bati buruz hitz egin dugu eta da familiari buruz. Eta esan dut, hori noizbenka edo egoten bada aukera bat, honi buruz ere hitz egin, ez da? Eta bazegoen igelari bat komentatzen ziana, egizu ze gertatzen da, garai batean, azkenean igerilekoan bakarrikan ginean, entrenatzerakoan kirol individualista da, kirol bakartia da, eta denbora asko pasatzen dezu uretan bakarrik, nola baitere bakarrikan zure arnasarekin, baina gero uretatik ateratzerakoan taldekideekin egoteko denbora hori maximizatzen zen izugarri, ezta? Eta familiari buruz hitz egiterakoan, esango nuke ere, izarraitzen izugarrizko familia egin dala. Betirako izango diren lagunak. Hori da, bai, eta hori orain urrian izan dugu, ospakizunak izan ditugu, garrigarren urte hurrena dela eta, lehen asteugara baten txapelketa egin da gero urrengoan festa bat, da bazkaria, eta etorritzien lehengo igehilariak, eta kluban ez daudenak, baina izan dakoak, eta da ikusten zen, hori ez, denbora asko elkarri ikusi eta egon arren, elkartutakoan mantentzen zela, ez, konfiantza hori, eta hori ez dala galtzen inoiz, ez, bizipen batzuk, nola elkarrekin bizitakoak diren, betiko gehatzela, ez, laguntasun hori, konfiantza hori, eta hori kirolak ematen du, zu kirolari ematen baldin badiozu, eta saiatzen bazara, eta talde barruan da. Azkenean kirola uzten dugunean, hori geratzen da, ez? Torkizunerako hori geratzen da. Marka hori ez da inoiz ezabatuko. Eta orain gaur egun, izarraitzen egoera, izarraitzen egunerokoa, nolakoa da, suposate da astelenetik larun batera, entrenamenduak arratsaldez, goiziz igualagien ere bai, ez dakit komentatu pixkatxo bat nola... Izarraitzen astelenetik larun batera entrenatzen dute, larun bat goizez ere bai, hau errendimendukoak, daude benjaminak, alebinak, da gero ja infantiletatik aurrera, ja entrenatzen dute 6 egunetan. Eta gero aukera ematen zaie ja juniorretan edo infantil bigarren urtean edo juniorretan edo nahi baldin badate astean 2 aldiz edo doblatzeko, bi goizez edo. Orain pare bat igehilari, bi igehilari badaude doblatzen eta marka honak egiten, da pixkat Espainiako minimak eta egiten dituztenak eta doblatzen dute, eta besteek normalean astean 6 egunetan, arratsaldean entrenatzen dute 7-tik 9-tara, rendimenduko igehilariek. Hor, aurten aldaketa bat egin dugu. Ezke, orain arte 7-tik 9-tara entrenatzen zuten errendimenduko denek. Eta errendimentuan sartzen diraia alebin bigarren urtea, horiek gutxiago egiten dute, ordu eta erdi edo egunean da astean 5 egun, naski, ez 6. Gero besteak 6 egun egiten dituzte, eta entrenamentu bakoitza 2 ordukoa. Eta batzuk lehen gutxi zeuden, igehilei gutxi zeuden, baina aurten alebinak eta infantilak asko dira. Infantilak batez ere
Ez infantilak dira asko, kiston taldea daukago infantiletan, da hor... Orduan basea... Bai, baina nahi genuen, pixkat leku izatea entrenatzeko baliabide egokiak izatea, eta orduan, bi ordutan igilari pila bat elkartu zaigu piztinan, da orduan indeuna da junior da absoluto alde batetik, eta infantil eta alebin beste aldetik banatu ditugu. Eta orduan junior absolutoak entrenatzen dute astean 3 egunetan, arratsaldeko 3:30 5:30 ikastolatik atera bezain pronto eta entrenatu, eta gero besteak 7:00 9:00. Gero asteazken da ostegunetan denek 7:00 9:00 elkartzen dira eta batera entrenatzen dute, zegoelako beste modurik, ze hor izarraitzen dauzkegu baita igerik eta lantzen, masterrak, txikiak, da orduan igerik eta lantzenen ibiltzen dira txapelketetara jo nahi ez dutena, konpetitu nahi ez dutena, baina igerik eta egiten jarraitu nahi dutenak, eta hoientzako orduak ere behar genituen, da azkenean, piztina bakarra daukagu, hala ere nahiko baldintza ona dauzkegu. Beste bat izateko aukera, momentuz ez, ezta? Beste 40 urte itxaron barko dugu. Hori izango litzateke ederra, ez? Gipuzkoan beste 50 piztina bat, igeileku bat, da, eta igeileku hori Azpeitin egongo balitz, oraindik eta hobe. Donostian bat badago, eta beste bat, Era bat adoz. Eta gaina gaur egun Espainiako Federazioan egon diren, ez dakit, aldaketa edo eguneraketakin eta bar. Behar da. Behar da, 50 metroko igeileku bat. Alik eta bazterren. Ze bestela kanpora joan behar dugu beti konpetitzera, orain ere entrenatzaileak esaten zidan, urtarrilean edo, nahi duela, 50 igilekuan komeni zaiela entrenatzea, gure igilariei Espainiako minimak egiteko aukera izan dezaten, eta da, hortako kanpoa joan beharra da, hemen askotan ez dauzkegu txapelketa, beharra dina txapelketa 50 piztinan, ez daudelako 50 piztinak. Gipuzkoan bakarra dago, eta gaina nik ulertuta dukaganez, pixkat zaila izaten da, ez? Piztina hori hartzeko, konpetitzeko. Bai, tamalez beti daude arazo guztiek, alde batetik dirua, beti dirua, eta gero beste aldetik ere infrastrukturak ez da. Igerileku gutxi daude, jende asko dago, eta beti arazo horiekin gaude, baina arazo hori uste dute kongenitoa dela. Eta beti izango dugu, eta baliabide hobeak izan da, gauza gehiago egiteko aukera izango dugu, eta orduan igual pixka gehiago beharko ditugu, eta hau da, aminoiz amaitzezten zea bada, baina iruditzen zait igeriketak baduela, zer hobetu, da batez ere instalakuntzetan, ez ditugula instalakuntzak konpetitzeko adibidez, ez? Igerilekoa badauzkagu, baina igeriketa beti osasunarekin lotzen da, oso ondo dago, oso osasuntxoa da igeriketa, baina badago beste txapelketaen, beste errendimendu, beste arlo batera, eta orduan txapelketek behar dituzte igerilekuak gradekin, jendea ikustera joan elizeteko, eta da orduan hori administrazioaren kontua. Hori da. Guri tokatzea eguna da, daukagunarekin enkajatzea, eta orduan ninduan ez, nola igerik eta lantzen, masterrak, txikiak, errendimentukoak, nola izarraitzen era asko dauzkeun, inberrizetetxeu, egun hontan, ordu hontan, urrengo egunean beste ordu batean, eta izarraitz bezalako klubak beste 40 urte mantendu. Bai. Hori posible da? Posible da, zeatik, ez? Lehenengo 40 urte, baina igual bigarrenak errexo izango dira, ez? Sortzea, zerotik klub bat sortzea, oso zaila izan behar du, ez da geni zer den, ez dut egin, baina hau antolatzea egun, 40 urte horreneko ekitaldiak antolatzea egun, da egon ginen hitzeiten, guri dena eginda eman digute, eta alare kostatzea gauzak aurrera atatzea, eta zerotik klub bat, gaina klub indartsu bat sortzea, Izarraiz sortu zenetik, hortik 5 urtera eta esan dizut, Beñat Juaristi ari zen Euskal Herriko rekorrak egiten da ordu. Ze zaila izan behar duen, ez? Eta, jarraitu. Ametxen bat, datorren 40 urtetan bihurtu behar dana? Ametxa? Bai. Azpeitian, 50 piztina bat. Azpeitian 50 piztina bat. Hobeto esango izu, gehiago. Gauta. Azkoitia eta Azpeitia artean, 50 metroko piztina bat, eta Zeskusa balazean, taldea mankomun bat. Ez. Taldea mankomun bat. Interesante iruditzen zait, niri beti iruditzen zait, interesantea, eskualdeko taldeak egitea. Gu daukagu orain adibidez, mutil falta. Ez, eta beti izaten dira, ez. Olako talde txikietan daukagun arazorik handiena da, kategorietan aurrera joan ahala,
igerilariak bakarrik geratzen direla, eta igual infantiletan ditugula 3 igilari, edo juniorretan ditugula 2 edo 3, eta beti orain ere 3 mutil dauzkagu, infantiletan oso onak, baina 3, eta ez dago erreleborik egiterik 3rekin da. Igeretan ibili izan gehanok eta bakigu ze politean errelebu gehitie, talde baten parte izetie, eta horrek ze ilusioa bat izun da. Hortako klub txikiek entrenatzeko igual ez dauko hainbeste ainoko oztoporik, baina gero konpetitzeako ordun beti behar deu talde bat, ez? Beti izaten dena, ez? Bakarrik azkartzoaz, baina taldean urrutira iritsiko zara, eta hor. Ametsa, hori, Urola Kostako igeriketa kluba eta 50ko piztina. Paul Lagrasekin denbora asko pasa ezu. Pixkat bai, baina... Edo berarekin hitz egin nuenean, konkretuki hori esan zidan, ez dizute gehiegi esango, mesedez, programa hori entzun. Entzungo, gustua gaina. Baina esan zidan inertziak elkartu behar zirela. Bere garaian adibidez, Bardulia, Ideia, gogoratzen badezun eskak bidazoan partartze zuten eta mutilek... Bardulian, eta inertzia horiek elkartzea oso importantea dela Gipuzkoa bezalako lurralde historiko batean, kalidade hori berriro jartzeko edo isladatzeko. Karo, eta azkeri elkarri laguntza behar dugu. Eta horretarako alde batetikan eskuzabalak izan bergea, eta gero beste alde batetikan ere onartu gauza handiago baten partea gehala. Eta adibidez, zuk esaten dezun Ideia horren arira dijoa. Zergatik ez? Elkartu, gauzak elkartu, banandu beharrean, gauzak elkartu. Hombre. Eta 50 metrotako piztina bat, zentzu gehiago ukiko luke, Urola Kostako demagun hiriburua bezala hartuko bagenu, ezta? Nik uste 50ko piztina batek, erantzungo liokela Urola Kostan, eta beste herritan ere baietz mintzatzez, baina Urola Kostan dagoen arazo horri, ez? Daudela igerilari batzuk entrenatu eta nahi dutena eta rendimentua eta igerilketa txapelketen ikuspegi batetik hartu nahi dutena, eta beraien ametsak eta bete, da orduan entrenatzeko leku bat behar dute. Eta bestalde, igerilekuetan lekua behar dela baita ere, osasunarekin lotuz, erabiltzaileentzat ere, ez? Igeri egiteko lekua izan izaten, elkarri molestatu gabe, eta Azpeitian nahiko ondo moldatzen gara, egia da, 2 igerileku ditugu, 6 kaleko igerileku bat, 4 kaleko beste bat, eta beti harreman ona izan dugu, bai udaletxeko ordezkariekin, bai teknikariekin, da moldatzen gara elkar ulertuz, da... entzun behar dute, eta zu bezalako pertsonak proiektu horietan sartzen badira, ametsa horiek egi bihurtzeko aukera gehiago giko dute. Zoriona txampaina, izan da izugarrizko momentua, zu ezagutzia, txampaini historia ezagutu dugu, eta mendik aurrera, etorkizunak esango du non ikusiko garan berriro, eta zen olako gozak gertatuko diran datorren 40 urtetan. Seguren nik ez ditugu ikasiko, baina gutxienez gure... Ondorengoek. Gure harritxoa edo gure zatitxo jarri dugu. Hori da, aldana egin da. Osondo. Eskerrik asko zuei. Aritz, mila esker gurekin egotagatik, eta ikusiko gara datorren programetan. Eta igerilekuetan. Eta 50 metroko igerileku hortan, Urola Kostakoa. Horre gongo naiz. Garra izango litzateke. Gero arte guztioi. Gero arte, agur. Agur.